Bai, egun on guztioi, Eusko Alderdi Jeltzalearen txandanik hartuko dut hitza, nik egingo dut udaltalde honi dagokionez hitzaldia, eta egia esan, bitxia izaten da politika orokorreko pleno honetan parte hartzea, ze dagoeneko hemen alkateak egin du bere aurkezpena, aurkeztu ditu ere datozen 4 urtetarako zeintzuk izango diren bere erronka eta helburuak, eta gainontzeko udaltaldek ere egin duzuelako zuen argazkia, ezta? Nik lehenengo txandau aprobetxatuko dut udaltalde honi dagokionez gure 4 urtetako asmoak aurkezteko, eta bigarren txanda erabiliko dut ordea sortu diren nondik norakoiek aurkezteko. Eta hasi nahiko nuke lehenik eta behin azpimarratzen zergatik handan udaltalde hau azkena, udaltaldeen txanda edo ronda honetan hitza hartzen. Eta hori da ordena jarraituz udaltalde handienak ixten duelako udaltaldeen txanda. Hau da, EAJ-PNV da egun agintaldi honetan, udaletxe honetan, talde politikorik handiena. Honek esan nahi du, 2019ko maiatzaren 26an egondako hauteskundeetan, Eneko Goiak buru zuen hautagaitzak lortu zuela Donostiarren babesik edo konfiantzarik handiena. Zehazki gainera, udaltalde honek handitua ikusi zuen berekiko konfiantza, 9 ordezkari izatetik 10 ordezkari izatera pasazalako, eta 2015an jasotako 29.000 boto, 2019an 34.000 bihurtu zirelako. Eta hau ere gogoraraztea gustatzen zait, ze gero urtak aurrera egiten duten enean, batzuk ahaztu egiten dutelako nork eta zerk ekarri gaituen ona. Ona donostiarrak ekarri gaituzte, eta horrek ere zilegitasuna ematen digu erabakiak hartzeko. Hala ere, uste dut ere zilegia dela gogoraraztea zer konpromiso ekarri gintuzten ona, eta gainontzeko udal taldek bezala, guk ere hauteskundetan gure goiburu propioa diseinatu genuen, gureak Donostia batera bagera, Donostiak iremaz zioen, eta hau 3 konpromiso zehatzetan oinarritzen zen. Lehenengoa, donostiarrak zirela gure kudeaketaren ardatza, bigarrena Donostiak aurrera egin behar zuela, eta 3. Donostiar guztiok batuko gaituen hiri proiektu bat eraiki behar genuela. Horrera izan zen, 2019ko hauteskunde hauetan gurekiko konfiantza handitua izan zen, eta honek adierazi nahi du 2015an hasitako ibilbidea eta hartutako erabakiak egokiak izan zirela. Azken finean, udal hauteskunde batzuk politikoekiko konfiantza berresteko prozesu bada, baina baita ere hartutako erabaki batzuk berresteko eredua ere. Eta guk agintaldi honi ilusioz eta energiaz beteta ekin diogu, eta behin hauteskundak pasata gobernua eratzeko lanak egin ziren, eta egun hartatik ona gobernu programa idazteari ekin diogu. Alkateak dagoeneko egin du hiriaren argazkia, datuak eman ditu, baina hori bakarrik baita ere kokatu egin du gure hiria datozen 4 urtetara. Eta hori da behintzat nik gaurko egun honetan azpimarratu nahi dudana. Hona etorri gara gobernu programa batekin. Eta horri lotuta nik 3 puntu azpimarratuko ditut nire hitzaldian. Lehenengoa gobernu programa, bigarrena horren eragin zuzena jasotzen duten donostiarrak, gure herritarrak, eta azkena Donostia hiria. Gobernu programarekin hasita, eskuartean dudan dokumentu hau da, seguraski Donostiako udalak aurrekontuekin batera daukan dokumenturik garrantzitsuena. Hemen azaltzen direlako, dokumentu honetan azaltzen direlako datozen 4 urtetarako udal gobernunek dauzkan estrategia, proiektu eta ekintza garrantzitsuenak, eta gainera gobernu programa hau lerratuta egon behar du egunean aurrekontuekin, azken finean proiektu eta ekintza askok konpromiso ekonomikoare ekartzen dutelako. Zalantzarik ez dut programa hau erabilgarri izango dela gobernuarentzat geure buruari jarraipena egiteko, baita ere gainontzeko udal taldentzako erabilgarri izango zaizue gure jarraipena neurtzeko, eta zalantzarik gabe eta importantea erabilgarri izango da hiritarrentzako haiek ere jakin dezaten zein dan udal gobernu honek lantzen duen hiri eredua, eta baita ere momentu oro jakiteko zein dan gobernu programa honen betetze maila. Eta horri lotuta, bai, adierazi nahiko nukela, aurreko agintaldian martxan jarritako hitzak, ekintzak, tresnarekin ere jarraituko dugula. Une oro eta maiztasun konkretu batekin ikusiko dutelako herritarrak zein den gobernu honek bere hartutako konpromisoetan daukan betetze maila. Batzuek akaso ez diozue garrantzi handia emango dokumentu honi, baina ez dauka misterio handia, baina aurreko agintaldian lehenengo aldiz, gobernu batek idatzi zuen bere gobernu programa, publiko egin zuen, eta tresnak jarri zituen une oro honen betetze maila aztertzeko. Eta guri agintaldi honetan dagokiguna da, tresna horiek sakontzea, fintzea eta hobetzen joatea. Eta gainera gobernu programa hau ere, nik uste dut lan egiteko estilo baten
adierazle dela. Gobernu programa honek lan planifikatua adierazten duelako, konpromiso zehatzak ere nabarmentzen dituelako eta diskrezioz egin nahi duelako lan. Eta hori da behintzat, EAJ PNV udaltaldeak datozen 4 urtetara begira lan egiteko izango duen modua. Lan planifikatuak, konpromiso zehatzak eta diskrezioa, guk zaratarik ez dugu aterako. Gainera, esan bezala, udal gobernu programa honek aurrekoan dauka bere oinarria, baino ia da ere testuinguru ekonomikoa soziala aldatu egin dela. Jasota genuzkan hainbat helburu bete egin dira, beste batzuk akaso zaharrak gelditu dira, baino erronka eta helburu berriak ere ezartzea tokatzen zizaigun. Hau ez da dokumentu soia, honek dagoeneko izan du bere eragina eta begibistakoa da hemendik eratorrita daudela udal honek daukan ekipamendu plana edo organigraman emandako hainbat aldaketa guzti hauek hiritarraren bizi kalitatea eta zerbitzuak hobetzera daude bideratuak. Azken finean, kanporantza begira erakunde eredugarria nahi baldin badugu izan, kanporantza begira, kabarrura begira, osasuntsu egon behar garelako. Eta gobernu programa honetatik esan bezala, honen eragin nagusia hiritarrek jasotzen dute, zerbitzu hobeagoa jasota, eta hori da nik behintzat sakondu nahi dudan bigarren puntua. Donostiarrak, hiritarrak berak. Askotan esaten dugu Donostia hiritarren batura dela, Donostia hiri bizia dela, hiritarren isla delako. Holaxe da eta hortan jarraituko dugu. Eta guk zer azpimarratzen dugu datozen 4 urtetarako, zeintzuk izango diren gure oinarriak datozen 4 urtetarako, alkateak aipatu ditu 10 ardatz nagusi ditugula, eta nik behintzat errepaso azkar bat eman nahiko nieke hauei zalantzarik gelditu baldin bada. Lehenengoa garapen ekonomikoa eta kalitatezko enplegua izango litzateke, eta honek 3 ardatz nagusi dauzka. Pertsonengan zentratua dagoela, lurraldeari begiratzen dion ekonomia edo garapen ekonomikoa planifikatzen dugula eta etorkizuneko jardun ekonomikoak lantzen dituena. Eta honek ekintza zuzenak badauzka, talent house berria, eskuzaitzetaren garapena, elektromugikortasuna edo zibersegurtasuna bezalako jardueretan sakontzea, guzti horiek bideratuak daude hiri oparo bat izateko eta bigarren ardatza dena lortzeko gizarte kohesioa, hiri kohesionatua. Azkenean gure baliabideak banatu nahi, baldin baditugu desorekak murrizteko, sortzea beharrezkoa delako. Azken finean, garapen ekonomikoa eta garapen soziala eskutik dijoazten 2 elementu direlako. Baina guzti hauek elementu bat behar dute oso importantea, eta hori da gure 3. ardatza, eta da etxe bizitzara sarbidea, bizitza proiektu duina, azken finean gauzatzeko etxe bizitzak elementu garrantzitsua markatzen du. Eta hortan, badauzkagu lan zehatzak egiteko, aurreko agintaldian idatzitako etxe bizitza plana esekutatzea, baina hori baino garrantzitsuago izan daitekeen baita ere plan orokorra berritzea. Azken finean, hau testuinguru ekonomiko eta sozial desberdin batean gauzatua izan zen, eta gaurkotasunari eta etorkizunari begiratzen dion plana behar dugu hiri honetan. Baina bitartean, ezingarren ez atzean gelditu, garrantzitsua izango da baita ere dauzkagun programak eta dauzkagun garapenak aurrera eramatea. Txomineko 2. fasea, jolastokieta, ilarra, inpernua, edo bestalde baita ere guretzako garrantzitsuak diren beste inguru natural batzuei, Antondegi bezala, hauen balio naturala azpimarratuz. Gizalegezko hiriaz ere hitz egin da, hiri honek badaki zerbait honen inguruan, seguraski iraganean bizitza tokatu zaionagatik, eta egia da hiritarrek badaukatela lan hau errekonozitu, orain dela hilabete gutxi, hiritarrek Donostiak jasotzuen Europa saria, eta hor argi eta garbi esaten zen Donostia hiri solidario eta justua dela, eta hortan sakontzen jarraituko dugu aurrei eta gaztetxonei begira hezkuntza eta gazteria taletik bereziki, eta nola ez zentzu eta lor guztietan erabateko berdintasunean bizi den Donostia bat lortu ere lan egingo dugu. Aipatu da kultura gure nortasuna ezinbesteko elementuak direla hiri desberdin bat eraikitzeko, hau hiri donostiarra da, baino ezin ahaztu bereziki hiri euskalduna dela. Kultur jarduenak berritu egin beharko ditugu, praktika berriak identifikatu, literaktun bultzatu, kulturretxe digitala, gure hautsak bezalako programak sakondu eta nola ez, gainontzeko eragile kulturalekin gure programak osatu. Etorkizuneko hiriaz ere hitz egin dugu, hiri jasangarriaz, eta hemen 2 dokumentu edo 2 elementu importante dauzkagu aurrera egiteko. Lehenengoa, aurreko agintaldiko klima 2050 dokumentua horrez hartzen da hiri honek noruntza jo behar duen, eta bigarrena topoaren lanak. Hiri honek gaur egun klima aldaketari eta hiri jasangarria bihurtzeko gaur egun daukan elementu garrantzitsuena mahai gainean, eta hiriaren iraultza ekarriko duen elementu garrantzitsuena topoarena da. Eta hortan, horren esekuzioan ere, asmatu egin beharko dugu.
Hiri irisgarri garbi eta zaindua nahi dugu eguneroko diren udal zerbitzuak indartuz, inbertsio txikienetik handienetara jota, eta baita ere hiri segurua. Hemen klabea da segurtasunera bideratuak dauden gainontzeko erakundekin elkarlana, gure baliabide zerbitzuetan berrikuntza eta teknologia ezartzea, baino baita ere lan egiten duten langileen kontsolidazioa ere bilatzea. Eta azkenean, hiri orekatu bat nahi baldin badugu, auzoak ere orekatuak behar ditugu izan. Donostia izaera anitzeko hiria da, auzoek ematen diotelako nortasun hori, auzo bakoitzak bere nortasun propioa dauka, batzuk izan duten garapen urbanistikoagatik, beste batzuk akaso kokatuta dauden lekuengatik, baino guzti hauek bat egin behar dute hiri orekatu bat osatzeko, eta hor, orain, epe motzera, Astinen edo Espartxo zubiak, Iztuetako lanak, Altzako kiroldegia, Añorgako bulebarizazioak guzti horiek esekutatu beharko ditugu, esan bezala, auzoen arteko guneak josteko eta hiri orekatu bat lortzeko. Hiri osasungarri baten aldere egingo dugu lana, eta gure zeregina bertan izango da kirol praktikak, zerbitzuak eta ekipamenduak bultzatzen duena, ondo funtzionatzen duena sakonduz, eta hor datozkigunak etorkizunean Altzako kiroldegia, Merkearren garapena, mini estadioa, hokei zelaia, Bretxako kirol ekipamenduak, hoiek ondo amaitu beharko ditugu, bainon baita ere programa berriak martxan jarriaz, adibidez gizarte ekintzako atalarekin kirola kohesiorako elementu ere badelako. Eta nola ez, hemen aipatu den bezala, azken urteetan gure hirian arrakastatxoa izan den emakumezkoen kirola ere babesten jarraituko dugu, bai modu simbolikoan, baino baita ere modu ekonomikoan. Eta guzti honen oinarrian dagoena gobernu ona, azken finean, ardatz guzti hauek aurrera eramateko ezinbestekoa izango da alde batik udalonek eskaintzen dituen zerbitzuak berritzea eta eguneratzea, eta nola ez, zerbitzu hauek emateko beharrezkoak diren diru sarrerak bermatzea. Eta horretan kudeaketa eredugarria mantentzeko esfortzua egingo dugu. Eta esan bezala, gobernu planak eragina dauka hiritarren bizi kalitatean, baino baita ere hiriaren martxan. Gure lana da besteak beste kalitatezko zerbitzuak eskaintzea, baino balio erantsia ere eman behar dugu, haratago ere joan behar dugu. Hiritarrek martxan jartzen dituzten ekimenak eta ekintzak bultzatuz, eta hauek sortzen duten balioa hirian ere modu orekatuan banatuz. Guk askotan esaten dugu bi motatako hiriak daudela. Lehenengo talde batean egon daitezke euren etorkizuna diseinatu eta eraikitzeko gaitasuna daukaten hiriak, hauek hiri liderrak izango lirateke, eta bigarren maila batean daude lehenengo hauei kopiatzen dietenak. Nik uste Donostiak historian zehar erakutsi izan duela lehenengo mailako hiria dela, eta guk behintzat horretan sakontzen jarraituko dugu. Horri lotuta hainbat proiektu jarri dira martxan, hainbat proiektu jarri ziren abian aurreko agintaldian Donostia lehen maila horretako hiria izaten jarraizezan. Adibidez, Txominenea berria, Bretxaren eraldaketa, Anoeta berria edo Ernesiuken berritzea, eskuzaitzetan gauzatzen ari diren garapen berriak, KAF edo Irizar bezalako enpresek euren probak hiri honetan egitea, edo adibidez proiektatua dagoen Kristina Iglesiasen lana. Guzti horiek bideratuak daude Donostia lehen mailako hiria izaten jarrai dezan. Baina askok honen aurrean adierazten dute hiria aldatzen ari dela, nostalgia ikutsu batekin, gaina aprobetxatzen dute nostalgia hori ere kritika egiteko, ez kritika hutsa. Adieraziz, hiria aldatzen ari dela eta dagoeneko ez dutela ezagutzen. Eta hiri honek iraganean jaso izan ditu bere aldaketak, bere transformazioak, eta nik honi lotuta gaur pertsona baten figura nahi nuen ona ekarri, bera Juan Matxinbarrena deitzen da, udaletxe honetan lanean hasi izan 1920 urtean, bera izan zen zehazki udaleko obra ingeniero nagusia, eta berari adibidez zor zaizkio Paseo Berriko lana, Amarako planifikazioa, planifikazio urbanistikoa, Santa Katalinako zubia zabaldu izana, Urguleko Urgul mendia parke bilakatzea, hau da, gaur egun ikonikoak diren lanak berari zor dizkiogu, eta seguraski gaur egun ez genukeela Donostia ezagutuko edo ulertuko lan horiek gabe. Nik gaur berak idatzitako liburu bat ekarri dut hona, irakurtzea gomendatzen dizuet guztioi, baina berak orain dela 100 urteia argi idazten zituen hainbat lerrotanik, berak hemen jasotako batzuk irakurriko ditut zuen baimenarekin. Berak horrela esaten zuen, San Sebastian Presente y Futuro deitzen dan liburu batean, berak bere hemengo lanak amaitu ostean, honela idazten zuen.
No creo que sea necesario recalcar la extraordinaria importancia que para el progreso de la población tiene la figura del alcalde. Es de gran importancia su entusiasmo y afición por este renglón de las actividades municipales. Su frialdad respecto a las obras públicas puede frenar y hasta paralizar durante el tiempo de su mandato el desarrollo y progreso urbanos de una ciudad. Un alcalde es algo así como un animador, que con su interés y afición por los problemas contagia y galvaniza con su ejemplo a todos los necesarios colaboradores, a todos los resortes del engranaje, indispensables para que la máquina ande. Por otro lado, todo lo contrario sucede con un titular escéptico, que mantiene un rígido sentido lleno de escrúpulos. Su gestión será fracaso, haciendo perder a la ciudad un tiempo precioso, a veces difícil de recuperar. Eta berak honela amaitzen du bere idatzia. Hay que moverse un poco y salir de las coscas para observar los hechos, reconocerlos con lealtad y hacer que parte de nuestra población abandone pronto ese papel de bella durmiente que tan mal le va. Eta hau lotu nahiko nuke askok daukaten jarrerarekin, ze hemen etorkizunera begira martxan jartzen diren edo aurkezten diren hainbat proiektuekin, inbertsioekin, planekin, beti kontra jarrera bat aurkezten dutelako. Eta nik hauei guztiei Matxinbarrenak bere liburuan adierazten duen bezala, gonbidatuko nituzke kosketatik ateratzea. Nik irakurtzea gomendatzen dizuet gehien bat perspektiba historikoa hartzeko eta ulertzeko hiri honek iraganean ere hartu izan dituen hainbat erabakize batzuk, hemen ikusi doan moduan uste dute Donostia hasi egintzela beraiek beren eskainua okupatu zuten unean eta esan bezala etengabeko berrikuntzan gaude, aurkeztu dira zeintzuk diren datozen 4 urtetarako proiektu estrategikoak eta zeintzuk egingo duten Donostia lehen mailako hiri izatea bermatuko dutenak. Horrela, baliatuko dugu Donostia hiri errelebo izatea. Hau da, egun hemen bizitza proiektu bat gauzatzen ari direnen bizitza hobetzea eta gauzatu nahi dugunontzako aukerak ere ahalbidetzea. Amaitzeko, gaur hemen gaude Donostiarrek euren konfiantza eman digutelako, euren konfiantza eman digute arazoak konpontzeko, etorkizuneko erronkei aurre egiteko eta etorkizuneko hiria diseinatzeko. Gure hiriaren iragana irudi beltz bati egonda lotuta denbora askoan, beldurrari eta gatazkari, eta gaur, inoiz baino gehiago, hiri anitz, ireki eta aske bat bezala ikusgaitzaten egiten dugu lan. Hemen, udaltalde bakoitzak aurkeztu du zein dan hiriarekiko daukan argazkia, bere ikuspegia, danak dira baliagarriak, baina zalantzarik ez izan Donostiaren alde lan egin nahi duzuenok, hemen aurkituko gaituzuela, konplejurik gabe, energiaz eta ilusioz beteta. Eskerrik asko.